Arnasketa gizakiok daukagun erramintarik potenteena da gorputzean eragiteko. Bakarrik atentzioa jarriz, aldaketa mordo bat ematen direlako. Eta danak dakigu, arnasketa sakon bat egitea batzuetan zenbat laguntzen duen. Ikaslei proposatzen diegun arnasketa patroi honetan sartzen da. Hartu 3, eutsi, askatu 4, eutsi. Baina egia da, egina hala agian luzatu daitezkela patroi hauek. Hoberena izango litzateke ailegatzea honako patroi honetara. Hartu arnasa 4, mantendu, bota 6, mantendu. Hartu 4, geldi, bota 6, geldi. Baina hori norberak ikusi behar du bere gelan zenbateko gaitasuna handitzen den denborarekin.